Beste urte batez, Zarautzen 26 Galiziako eguna ospatuko da Zarautzen. Urtero bezala, San Pelaioko Belardian Inurritzan izango da. 2 egunetako egitaragoa prestatu dute eta ona hemen urte honetakoa. Larunbatean, gaueko 11etan, Iruñako Santiago Apostol taldearen emanaldia folklorikoa musika enparantzan izango da, eta igande goizean, 10:30, Augeta Iruñako Santiago Apostol Masustegiko Grupo Os Agarimos eta Zarauzko Karballeira Kultura eta Atsegintzeko Elkarteko taldeen kargu izango dugu mesa San Pelaioko ermitan 11etan eta orduotetan dantza saioak Iruñako Santiago Apostol Zarauzko Mollarri Euskal Dantza taldea, Masustegiko Grupo Os Agarismos eta Zarauzko Karballeira Kultura eta Atsegintzeko Elkarteko taldea izango dugu. Egun osoan zehar zelaian Baskaria Morena izenez ezaguna den olagarro prestatzaile ospetsuak egindako olagarroa laikoa, okorea, gazta eta ribeiro eta albariño ardoa izango dugu bege prezio herrikoiekin. Atzenik gabeko jaia musika eta dantza Iruñako Santiago Apostol gaita eta dantza taldea, Masustegiko Grupo Os Agarismos eta Zarauzko Karballeira Kultura eta Atsegintzeko Elkarteko taldearen eskutik. Beste urte batez, zarauztarrek eta Galiziako jendeak elkarturik Santixo egunaren bitartean, preludioan.